Euskara, generoa, klasea eta jatorria gurutzatzen diren lekua. Izenburu horrekin antolatu genuen jakin jardunaldia, uztailean Usurbilen, UEU eta Usurbilgo udalarekin batera. Hizkuntza, generoa, klasea, jatorria, lautasun horiek nola gurutzatzen diren, nola nahasten diren, nola hilkatzen diren, ze gizarte, botere eta menderakutza harreman baldintzatzen dituzten, auzie horien inguruan jardun genuen elkarguneko feminismoaren ikuspuntutik, teoria eta praktikatik abiatuta. Jardunaldi horretako hitzaldiak osatuta datoz artikulu moduan zenbaki bikoitz honetan. 11 hizlariak beren bizipenetatik aritu ziren, baina bereziki lauri propio eskatu genien antropologian bizi ibilbide deitzen zaion errelatu mota osatu zezaten. Hain zuzen ere Euskal Herria etorritako 4 laguni. Petra Elser, Alemaniatik, Ekuadortik Jessica Txalanpuente, Senegaldik Aminata Diopsek eta Azerbaijandik etorritako Tarana Karimi. 4 ekarpen horiez gain, lautasun horiek nola gurutzatzen diren aztertu zuten beste 7 adituk. Lore Agirre, Idur Eskizabel, Mariluz Esteban, Ignacio Aiestaran, Itziar Gandariaz, Maria Raimondez eta Amelia Barkinek. Beti bezala, zenbaki osatzeko egunen gurpilean saia daukagu, 4 atal finkorekin. Miren Artetxe kulturan, Enrique Galartza ekonomian, Txerra Rodríguez soziolingüistikan eta Ignacio Aiestaran golokalian. Eta kontrazalean, beti bezala baita ere, Unai Iturriaga bere begirada zorrotzarekin. Badakizue, zenbaki bikoitza, poliki irakurri eta ondo bizi.